Egunon guztioi, ino neguzunean, ziko gara. Egunon dan hori, lehenengo da azken osoko bilkuraren zirborroa akta onartzea, hala badagokio. Bigarrena da, alkaten dekretuek berri emotea. El punto segundo es dar cuenta de las resoluciones de alcaldía, decretos de alcaldía que van del 258 al 297. Hirugarrena da, maiatzan eta ekainaren egindako udal kontaketa aktak onartzea hala badagokio. Aprobación si procede de las actas de arqueo municipal de mayo y de junio, si procede. Laugarrena da, ziurtapen eta zerbitzu empresa de certificación y servicios y SEMPE. Sociedad Anónima Euskal Toki Administrazioen bitarteko propiotzat hartzea onartzea. Eta dagozkion enkarguak sozietate publiko hori egin ahal izatea hala badagokio. Aprobación si procede de la consideración a ziurtapen eta zerbitzu empresa de certificación y servicios y SEMPE, Sociedad Anónima, como medio propio de las administraciones locales vascas, pudiendo realizar los correspondientes encargos a esta sociedad pública. Bosgarrena. Udal honen funtzionarioen eta lan kontratuko langile euneko 0,5ko ordainsaria egoera osagarria onartzea, hala badagokio 2024ko urtarrilaren lehenengotik aurrerako ondorioekin. Aprobación si procede del incremento retributivo complementario del 0,5% del personal funcionario y laboral del Ayuntamiento de Hugo Miravalles con efectos desde el 1 de enero de 2024. Seigarrena da onartzea hala badagokio udal honen kargura dauden Hugo Miraballeseko udalerriko argiteria publiko instalazioak eta udal eraikineko argiteria publiko instalazioak zaintzeko, mantentzeko eta konpontzeko zerbitzu publikoa kontratatzeko baldintza berezien agiria eta baldintza teknikoen agiria. Aprobación si procede del pliego de cláusulas particulares, del pliego de condiciones técnicas para la contratación del servicio público de conservación, mantenimiento y reparación de las instalaciones de alumbrado público situadas dentro del término municipal de Hugo Miravalles y cuyo funcionamiento está a cargo de este ayuntamiento, y lo mismo, pero para con las instalaciones del alumbrado público de los edificios municipales. Zazpigarrena, udal honen diru, punto hau eta 8garrena lotuta daude. Tienen relación el punto séptimo y el punto octavo. Zazpigarrena, udal honen diru laguntzaren plan estrategikoaren aldaketa onartzea hala badagokio, gurutz gorriaren bidez udalerriaren elikagaiak banatzeko eta kalte beratasun egoeran dauden pertsonei arreta emateko programa garatzeko SES diru laguntza lerro bat sartzeko. Aprobación si procede de modificación del plan estratégico de subvenciones del Ayuntamiento de Hugo Miravalles para incluir una línea de subvención para el desarrollo del programa de reparto de alimentos y atención a personas en situación de vulnerabilidad en este municipio a través de la Cruz Roja. Zortzigarrena da udal eta gurutze gorriaren arteko lankidetza hitzarmenaren aldaketa onartzea hala badagokio elikagaia banatzeko eta kalte beratasun egoeran dauden pertsonei arreta emateko programa garatzeko.
Gero, informazio batzorden landutako gaien berri moten da, es dar cuenta de asuntos tratados en las comisiones informativas. Da, ekainaren, udal aurrekontuak duen gauzatze egoeraren berri ematen. Se dio cuenta del estado de ejecución del presupuesto municipal a 30 de junio del año en curso. Aurtengo udal aurrekontuaren bigarren hiruhilabeteko berankortasun txostenaren berri ematen da. Se dio cuenta del informe de morosidad del segundo trimestre del presupuesto municipal de este ejercicio, 2025. Hugo udal kirol instalazioan kodeketari buruz hilero egiten duen txostenaren berri eman zen. Se dio cuenta del informe mensual elaborado por Hugo Kirolak referente a la gestión de las instalaciones deportivas municipales. Obre txikien licencia buruzko alkate dekretoak, se ha dado cuenta de las resoluciones de alcaldía de licencias de obras menores. Nerbioi Ibaizabal mankomunitateko iraunkortasun batzordeak aurtengo ekainaren 26an egindako bileran aktaren berri eman da. Se ha dado cuenta de la acta de la reunión del Comité de Sostenibilidad de la Mancomunidad Nerbioi Ibaizabal del día 26 de junio del año en curso. Aurtengo San Bartolomé jaietako egitarauaren eta aurrekontuaren berri emoten da. Se da cuenta del programa festivo y el presupuesto por la celebración de las fiestas de San Bartolomé. Aurtengo Udiarragako Andra Mariaren omenezko jaietako egitaroaren eta aurrekontuaren berri ematen da. Y se pone en conocimiento lo que es el programa y presupuesto de la celebración de las fiestas de Nuestra Señora de Udiarraga de este año. Gizarte ekintza arloan aurtengo hilabete honetako izapidetutako espedienteren berri moten da. Se da cuenta de los expedientes tramitados en el área de acción social en este mes de julio. Gero dauzkagu trazio mekanikozko ibilgailuen lau puntua. Bat da 25 urteko antzinatasun duten trakzio mekaniko ibilgailuen zerga. Tenemos 4 expedientes que habéis visto del impuesto de vehículos de tracción mecánica. Uno de ellos es el de la antigüedad mínima de 25 años. Beste bat da desgaitasun dela eta. Otro es por discapacidad. Hay un expediente. Otro da zerga itzultzeko, devolución de este impuesto, eta beste bat da zati bat itzultzea zerga honegaz, y otro es la devolución parcial de este impuesto. Eta azken aztergaia da errebuelta galderak. Badaukagu gai bat galdetzeko argitzen dugun. Azkeneko bi batzordetan atera dugu gaia eta argitu ez egunez, baina oraingoan osoko bilkuran argitzen dugun. Garbialdiko langileen kontura izan da. Garbialdiko langileen grebak iraunduen bitartean, 54 greba egun horien ordainketen inguruan zera jakin nahiko genuke. Batetik, udalak enpresarekin izan duen ordainketa prozesua zein izan den. Hau da, enpresak 54 egun horietan zehar zerbitzua bete ez duela jakinda, udalak enpresari ordainketak egin dizkion, ala ez, jakin nahi dugu alde batetik. Bestetik, Garbialdi enpresari ordainketak bere osotasunean egin bazaizkio, udal gobernuak bete ez den zerbitzuari dagokion diru kopurua erreklamatzeko bidea hartuko ote duen jakin nahi dugu. Eta kopuru hori gutxi gorabehera zenbatekoa den ere bai, baldin eta erreklamaziorik egiteko asmorik dagoen udal gobernuaren aldetik. Ia nola joan den kontua. Noski, zerbitzu ez prestatu, ez du ordaindu, hori argi eta gabi. Ordaindu egin da, zerbitzua prestatu arte, eta uste dute ekainan 26an hasi zela greba, eta ordura arte, ordaindu egingo da dana, eta hortik aurrera dagokiona bakarrik. Zerbitzu minimoak egon dira kalde garbiketan, 25%koak,
hori asesoriak ere zer izan beharko du horren gainean, baina printzipioz hori da ordainduko dana, eta uste dute hitzarmen barruan dagoen langile bat grebarik ez duela egin, aparte hori suposatzen dut ordaindu beharko dela, eta hori, baina normala den moduan ez bada zerbitzua prestatu ez du ordaindu. Hori zen eztabaida izan genuena, ez genuen argi, batzorretan galdetzen genuen, eta esaten ziguten, ziurazki ordaindu behar zela derrigorrez, eta gero agian, guk... Zuk alditu zindunia, erreklamaziorik egongo zan edo ez, eta guk pentsatu genuen, jakimarik zer. Hitz egin zan ere esaten legez ordaindu behar zela. Erreklamazioa. Erreklamazioa egitea ez dela legezkoa, esan zenuten? Ez, zuk alditu zinduen erreklamazioa egitea. Egingo den, klaro. Baina ez ordaindu, ez jakin ordainduko egin ez da hori zerbitzua. Erreklamazioa ordaindu ez bada, erreklamazioa ez dago ez dauka biderik. Ordaintzea zuk egin duzuna egin, eta beste gauza bat da, erreklamatzea ekatxek izan dauen moduan, ez jaki ordainduko, ez da hori da egin. Ondo ulertu zenik, oraintxe bertan galdetu dudana izan da, ia ordaindu zaien eta ordaindu bazaie gero erreklamazio egitea zen kontua. Hori izan guk ulertzen genuena, baina berriz esaten genuena zen, ez daukana logikarik zerbitzu bat eman ez bada ordaintzea eta reklamaziorik ez egitea, horregatik ekin genuen hainbat aldiz. Ni batzorretan ez nago, baina logikoa den moduan, ez zerbitzu bat ez bada eman. Ideia argi egin eta horregatik atera dugu hemen, argitze aldera, esan dugu punto. Nik ondo ikusten dut, argitu nahi izatea, baina hori, ez bada zerbitzu eman. Ni batzuetan, atera gara jakin gabe seguru ordaindu zaion ez edo zer egin behar zen. Gure erantzun izan zen, erreklamazioa gaitik. Zezko komentatu zen duen erreklamazioa. Erreklamazioa ordaintzen baldin bat, ez bada ordaintzen ez dago erreklamaziorik. Zerbitzu bat ez badago, ez bada egiten, ez bada ordainduten, erreklamazioa, guk ulertu ginduen izin zela horretaz gain, zikorkoa. Normalen moduan, ez du ordainduko eta kasu honetan, legeak eta laudiak esaten dagoena bete egingo du, noski. Baina logikoa den moduan, ez bada zerbitzua prestatu, ez da ordainduko. Nados. Besterik? Beste barik, bukatutzat ematen dugu osoko bilkura eta horren izan.